Egun on lagunak, zuekin Urreta ikastetxeko Pospolin irratia. Gaur abenduaren 17 da, asteartea, eta 3. mailako ikasleek eskainiko dizuegu saio hau. Klaudiak esango digu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar. Nairak jantokiko menuaren berri emango digu, eta azkenik txiste bat kontatuko digu Aritzek. Kirolak, urtebetetxeak eta musika ere izango ditugu. Kiroleko albiste batekin hasiko dugu saioa. Atletikek aurrera egin du erregaren kopan. Malagari irabazi ostean San Mamesen, hortaz talde bizkaitarrak bi lehiaketak bizirik jarraituko du. Bai kopan bai ligan. Orain arte taldeko golatxaileri onenak Aduriz eta San Jose dira. Naira, zer dugu gaur bazkaltzeko? Gaur janari gozoa dugu jantokian. Arroza tomatearekin, patata frigituak eta postrea, jogurra mandarina edo laranja. Gogoratu bazkari guztiei bukatu behar da osasuntsua delako. Klaudia, esango aldiguzu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar? Gaur eguraldi ona dugu, eguzkia noizbenka hodeiak. 15 gradu daude kalean, baina bihar euria egingo du. Ez ahaztu eritakoa hartu behar duzuela kalera atera aurretik. Mana, mana. Mana, mana. Mana, mana. Eta joan aurretik txiste bat kontatuko digu Aritzek. Adi guztiok ea txistea gustatzen zaizuen. Gizon bat medikoaren gana joan zen eta esan zion. Mediko jauna, arazo bat daukat. Nire puskerrek ez dute usainik. Hori ez da posible. Bota ezazu bat oraintxe bertan. Pra! Bueno, hori larria da, benetan. Ebakuntza behar duzu. Ebakuntza behar dudala? Non. Ipurdian, ez gizona, ez, sudurrean. Eta txistaren ostean, Iraiak gaur gure herrian izango den ekitaldi baten berri emango digu. Gaur, arratsaldeko 6etan kontzertu bat izango dugu kulturetxean. Rafa Rueda Mungiarra zuzenean joko ditu azken laneko abestia. Ondoren, Harry Potter pelikula izango dugu. Dena 3 euroren truke. Nire izana, ni naizena, pasioan dabil batetik bestera. Ia metroz metro, zaiezten zulo. Basauri, Bilbo, Galdakao, Etxebarri, Arrigorriaga eta provintzia osoko informazio lokala egunero bidebietairratia.comen. Amaitzeko gaur urteak nork betetzen dituen esango digu Anek. Gaur Jonek eta Amaiak 10 urte betetzen dituzte. Ondo pasa zuen egunean eta aia opari asko ekartzen dizkizuten. Zorionak zuen lagun guztien partez. Hau izan da dena lagunak. Segi Pospolin irratian txuten egunero. Gero arte Bonaparte.